baldinetan, nileta gero, nere bizitzan, idatzi nahi balute. Errazakorik ez da ezer, bi egun besterik ez dute, jaiotzetan eriotzen guna, bien artekoan nereak dira. Zehazten erraza naiz, deabrudun batek bezala ikusi nuen. Gauzak xamurkeririk gaben maitatu nintuen, ez bainuen bete ezinezko, ez eren beharrik izababan, ez bainintzen inoiz lausotu, ez bainintzen inoiz lausotu. Entzute ean eretzat, etzen ikustearen lagungarri baino izan. Gauzak benetakoak direla ulertu nuen, eta dena ezberdinak batan bestearen gandik begiekin ulertu ere inoiz ez pentsatzearekin. Guzti hau pentsatzearekin ulertzea, ulertzea, denak berdinak aurkitzea, litzateke egun batez logaletuen ginintzen, edo zein aur bezala begiak itxi eta lo egin nuen, begiak itxi eta lo egin nuen. Horretaz gain naturaren poeta bakarran izan nintzen.